Kaixo, bi honetan problema bat egingo dugu, sinematikako problema bat, eta, kasu honetan HZU, higidura zuzen uniformeko problema egingo dugu, balidatziko dugu lehenik eta behin argi izateko HZU. Hauen berezitasunak izango dira abiadura konstantea dela, hau da, higikaria etengabe abiadura berdinarekin mugituko dela, eta beste alde batetik azelerazioa nuloa edo azelerazioa zer izango dela. Hauek biak gauza berdin izan nahi dut, azelerazioa zero denean, abiadura konstantea izango da beti. Bale, eta irakurtzen dugu, esaten dugute. Etxetik ikastetxera 580 metroko bidea badago, ze abiaduretan ibili beharko dugu distantzia hori 8 minutu eta 42 segundutan. Niri lehenik eta behin atentzioa deitzen diana da, honek, 8 minutu eta 42 segundu. Guztia pasatuko dugu unitate berdinera, bale? Beraz, 8 minutu eta 42 segundu pasatuko guztia segundutara. Jakin behar dugu 8 minutu zenbat segundu diren, hori bihurketa faktore batekin egiten da, 8 minutu bider, behan jartzen dira minutuak, goia jartzen dira segunduak, eta badakigu minutu batekin dauzkagula 60 segundu, egiten duzue kalkula, eta horrek emango digu 8 bider 6 480 segundu. Zenbat izango da denbora guztira? Izango dira 480 gehi, hemen ematen dizkiguten, beste 42 segundu horiek, ezta? Gehi 42, honek emango du 522 segundu. Hau da ja daukagun datu bat. Vale. Beraz, egingo dugu, jarriko dugu datu hau hemen, vale? Gauzak jarritzeko, hemen jartzen dugu denbora, berdin, 522 segundu. Orain egingo duguna izango da problemaren iruditzu bat. Ni normalean egiten duena da marra bezalako bat, horrela, vale? Irudikatzen du gezi batekin noranzkoa adierazteko. Kasu honetan jarri behar dugu nonbaiten etxea, eta ni etxea kolore urdinaz jarriko dut hemen, vale? Hau izango da gure etxea, eta kolore gorriz jarriko dut ikastetxea hemen. Jarriko dut letrekin hau dela etxea, eta hau dela ikastetxea. Esaten digute bien arteko distantzia 580 metro direla, beraz. Jartzen dugu hemen 580 metro, eta horrela adierazten dugu, bien arteko distantzia dela. Eta gu kolore berdearekin marraztuko dugu. Vale? Eta horretaz aparte, badakigu gu mugituko da garela noranzko horretan abiadura jakin batekin, izatez hori da galdetzen diguten galdera, beraz, jarriko dut hori igual bizkatu beto, vale? Abiadura hori lortzeko kapasak izan barko gara. HZU badago formula bat buruz ikasi behar duzuela oso erraza dena eta da. Egindako distantzia, berdin, hasierako distantzia, gehi, daukagon abiadura bider mugimenduan egondako denbora. Vale? Eta orain dauzkagun datuekin joan bargara ikusten, vale? Formula hau nola osatu dezakegun. Lehenik eta behin esaten digute denbora, esaten diguten zenbat denboratan egin behar dugun, beraz nik egingo dudana da, hau, berdearekin jarri nahi dut, berdearekin jartzen dut, jakiteko hori informazio hori badaukagula. Beste alde batetik, zenbat distantzia egingo dugun, zenbat distantzio egingo dugun guztira, badakigu etxetik irtengo gara eta ikastetxera helduko gara, beraz egindako distantzia osoa 580 metro izango dira, beraz, badakigu datu hau. Jakin nahi duguna da abiadura izatez galdera delako, beraz gorriarekin jarriko dut. Gorriarekin jartzen dut. Eta azkenik dudazkoa izan daitekena da S0, zergaitik. Normalean problemetan ematen digute datuak. Egiten dizkigute galderak, hau da, S eta T argi dago datuak direla. V, ez ezaguna lortu nahi duguna. Eta S0 batzuetan horregoten dira problemak, pentsatzen dugulako ez ezagun bat dela, eta orduan esaten dugu, zelan lortu dezakegun bi ez ezagun ekuazio bakar batekin, eta burua apurtzen dugu, baina ez. Biratu, S0 da nondik hasten garen, eta gu askatasun osoa daukagu erabakitzeko nondik hasten garen. Badirudi pizkatarrera dela, edo trampa egitea dela erabakitzea nondik hasten garen, baina askatasun hori daukazue. Hori bai, gero koherenteak izan bazarete egindako aukerarekin. Problema honetan ez dugu inolako arazorik izango, baina beste batzuetan arazoak agertu daitezke. Beraz, ni nondik hasi naiz mugitzen emetik, ezta? Ba nik esango dut hasiera hau izango dela
0 distantzia. Hau da, hementik hasten garela neurtzen. Hau da, 0 distantzia, eta beraz, hau izango da, 580, ez da? 0-tik 580 metro egiten baldin baditut, 0-tik 580 metro egiten baldin baditut, helduko naiz 580 garren metro da. Hau da, errepideak bezala. Nonbaiten hasten dira, eta gero, zenbat eta gehiago egin, orduan eta metro gehiago izango ditugu, ezta? Bale, beraz, honekin esalduan nahi duena da, S0, gu nola zigaren hasieratik, etxea guretzat 0 garren metroa da, badakigu baita ere. Orain egin behar duguna bakarri da, ordezkatu. S-ren kasuan jartzen dugu 580. S0-ren lekuan, 0. Abiadura da ez dakiguna, eta denbora izango da 522. Kontu handia izan behar dugu, magnitude guztiak unitate berdinekin izatea. Hau, ben azpian jarriko dut. Gu hau ari gara metroetan ematen. Hau metroetan eta hau segunduetan. Beraz, hemetik irtengo zaiguna izango da metro segundutan. Bale, ni hau daukadanean eta V lortu nahi duenean egin behar duena da V hau askatu. Beraz, orain bai matematikak agertzen direla. Badaukagu. 580 berdin V bider 522. Beraz, ni nahi baldin badut hau askatu, egin beharko duena da, ekuazio batean bezala, hau biderkatzen dagoela, ona ekarri, zatitzen. Beraz, V, zaun zen, 580 zati 522 berdin V. Egiten duzue kalkulu hori kalkulagailuarekin, eta ikusiko duzue, ematen dizuela, jarriko dut V hobeto, eta geratuko zaiguna izango da V berdin 1,1 metro segundu. Problema hauetan lehenengo arazoa izaten da datuak ondo jasotzea. Behin enuntziatu irakurrita datuak ondo hartu. Jakin behar dugu beti zenolako igidura daukagun, jakin behar dugu egidurarekin badakigu ze formula erabiliko dugun, formula honetan argi izan behar dugu zeintzu diren ezagunak eta zeintzu diren dauzkagun datuak egon behar dira monda unitate erabilgarrietan, hau da, guztiak egon behar dira guztien emonda, horrekin ja badakigu emaitza ze unitatetan dagoen emonda, eta gero kapazak izan behar gara ezaguna askatzeko.